Zerri useine. Baziren behin bi anai. Batio apeza, ta bertzea ezkondue. Apeza sorterrien ondoko herri batean erretore zagon. Ezkondua berriz, sortetxean bizi zen bere familiakin. Noizepenke gaten zen erretoraren gana. Behin, erretoreak Zerri beti hil nahi izan zuen. Herri hartan, Zerri hiltzen zenean, askideei eta elaideei Zerri puskek igortzeko kostumbrea zagon. Alarrantzion behin erretoreak bere anaiai. Zerri hilen diet takuskok, denei zerba emateko ez diet aski puskik izein. Badakik zein bauken, hiltza gauez, eta batxe datekela erraiok denei. Oinik, ez bizi naizelek bedere. Hil zuen ba apezak Zerrie, eta berak jakin gabeketan. Bere anaiek oso-osoa ebatzi zion. Ta odolki guziek puxkeka jantzituen. Azken puxke estomakan zuelaik, apezain etxean agertu zen. Bazkaltzen nahi zirenean, apezak erran zuen. Mutil, ikedakutsitako burutzepen ure, Zerri ebastiaine, norbaitik indietak. Errantzakikoi, alarran, egie dela gizona, egie dela. Olarrantzak, ta denek sinetxiko diate. Aldi baten buruen Zerrikiz aseta ondoan, bazkalten oreko gantzen bordatarra apezain etxerat. Orduan ere Zerriz mintzetu ziren, ta nahi gabe putz useintsu bat atrazitzaion Zerrikizalariek. Aitzak, usmetu alduk noiz behi Zerri ebatxin useinik? Nik ez? Ba gaur hartzen ez pauk, ez duk sekula gehiago Zerriaren useinik gaituko.